Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, hidrokarburo ez-saturatuak azalduko ditugu. Hidrokarburo saturatuen moduan, egin behar dugu lehenengo gauza kate nagusia ikustea da. Eta hori jakiteko beste bideo bat dago kanalean. Orduan, hidrokarburo ez-saturatuak zer dira? Hidrokarburo ez-saturatuak dira karbonoz eta hidrogenoz bakarrik osaturiko molekulak dira, eta ez-saturatuak zer esan nahi du? Esan nahi du, karbono-karbono loturak ez dira beti sinpleak. Batzuetan, bikoitzak ala hirukoitzak izan aldia dira. Orduan, hirukoitzak direnean, hemen bezala, alkino bat daukagu eta atzizkia ino izango da, eta bikoitzak direnean, hemen bezala, alkeno bat izango da, eta izendatzeko eno atzizkia ipiniko dugu. Lotura hirukoitzak eta bikoitzak non dauden adierazteko zenbaki baten bidez adierazi bertugu adar bat balitz bezala, baina kasu hauetan lotura anikoitzak beti adarrak baino garrantzitsuagoak izango dira. Orduan izendatzerakoan ja ikusiko dugu geroago, baina beti izendatu behar ditugu lotura anikoitzak eta gero adarrak. Orduan, kasu honetan daukagu adar lotura hirukoitza bat eta 4 karbono kata nagusian. Orduan, lehenengo ipini behar dugu non dagoen lotura hirukoitza, eta hau da, izango da, hemetik zenbatzen badugu lehenengo karbonoan, eta hemendik zenbatzen badugu, 1, 2, 3, hirugarren karbonoan. Zenbaki kombinazioa txikiena hartu behar dugunez, hartzen dugu, hau, orduan lehenengo karbonoa lotura hirukoitza daukagu. Orduan ipintzen dugu, 1, eta kate nagusia, 1, 2, 3, 4 karbono direnez, but aurrizkia ipintzen da, eta ez saturatua denez eta lotura hirukoitza daukagunez, ino atzizkia ipintzen da, orduan butinoa. Lotura bikoitza bat baino gehiago daudenean, adarrak bezala izendatzen dira. Ipintzen ditugu non dauden eta gero dieno ipintzen dugu. Kasu honetan bikoitzak direnean, hirukoitzak balira izango zen diino. Orduan, kasu honetan, non dauden jakiteko zenbatzen dugu. Alde honetan geratzen dira lehenengo karbonoan eta 2, 3, hirugarren karbonoan, eta alde honetan hasten bagara 1, 2 karbonoan eta 4 karbonoan. Orduan, hartzen dugu zenbaki kombinazio txikiena. Orduan, kasu honetan izango zen 1, 3 eta kate nagusia. 1, 2, 3, 4, 5 karbono ditu. Orduan, pent aurrizkia ipini behar dugu, eta loturak bikoitzak direnean ipini behar dugu dieno. Pent dieno oso ez da erraza esateko, eta orduan ipintzen da A bat hemen erdian. Orduan geratzen da penta dienoa. Zer gertatzen da lotura bikoitza eta adarrak dauzkagunean. Ba oso erraza. Idetzi behar dugu berdin-berdin, lehen bezala, baina izendatzerakoan, hemen ikusten duzunez, lehenengo karbonoan dago lotura, eta hemen bigarren, hemetik zenbatzen badugu, hau dago lotura lehenengo karbonoan, eta adarra 1, 2, 3, 4 karbonoan. Eta, zeren eta kate nagusia izango da hau, 1, 2, 3, 4, 5 karbono ditugu, eta hemen ere 5 karbono ditugu, orduan berdin du, eta horrela errazago izango da. Eta, hemetik zenbatzen badugu, izango dugu adarra bigarrenean eta lotura 1, 2, 3, 4 karbonoan. Zenbaki kombinazio txikiena hau da, baina zenbaki kombinazioa berdina izango bazen bi alditan, lotura bikoitza beti garrantzitsuagoa izango da, orduan ipini behar dugu lotura bikoitza zenbaki txikienarekin. Kasu honetan izango zen lehenengo adarra izendatzen da, orduan daukagu 4 bakarrik karbono bat denez metil bat izango da. Eta orain, non dagoen lotura bikoitza ipini behar dugu, lehenengo karbonoan, eta kate nagusia 1, 2, 3, 4, 5 karbono direnez pent aurrizkia ipintzen dugu, eta lotura bikoitza daukanez, alkeno bat da, eta eno aurrizkia ipini behar dugu. Hidrokarburo ez-saturatek ere zikloak ipini behar dira, baina bakarrik lotura bikoitza bat dauzkate. Lotura alkinoak ez dute inoiz zikloak egiten. Orduan, berriro, non dagoen lotura bikoitza eta adarrak jakiteko ikusi behar dugu zenbaki kombinazioa.
Lotura bikoitza daukan karbonoa, beti lehenengo karbonoa izango da. Orduan izan alda, hau, ala, hau. Hau bada, horrela zenbatu behar dugu. Eta, hau bada, arantza zenbatu behar dugu. Orduan, zer kombinazio, zenbaki kombinazio geratzen diren ikusiko dugu, eta txikiena aukeratuko dugu izendatzeko. Horrela zenbatzen badugu, daukagu bat, bi, hirugarrenean adarra. Eta horrela zenbatzen badugu, daukagu bat, bi, hiru, lau, eta bosgarrenean adarra. Orduan, kombinazio txikiena gorria da. Orduan, hau erabiliko dugu izendatzeko. Lehenengo adarra izendatzen da beti, orduan daukagu metil bat dela, bost metil, eta orain lotura bikoitza adierazten dugu. Bat, eta kate nagusia, bat, bi, hiru, lau, bost karbono dira, orduan ziklopentano izango da, ez da izango pentano, zeren eta lotura bikoitza bat da, orduan pentenoa izango da. Eta azkenik, badago hidrokarburo ez saturatu berezi bat, ziklo bat dela, bentzenoa dela. Horrelakoa da, 6 karbono ziklo bat, eta lotura bikoitza alternatuak ditu. Orduan, berdin da horrela idazten badugu, eta horrela idazten badugun. Ez da garrantzitsua. Kasua honetan, bentzenoa daukan edozer molekula organikoa, konposatu organikoa, beti konposatu aromatiko bat izango da. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik, eta gogoratu, Txale Sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.